Bueno, jaizek hasiko die uztailak 12 gaztegunien. Eta gero jaio ofizialak hasiko dira 17an txupinazuaz, gero jarraituko da 18an Santa Maña egunaz eta 19an umien egunaz, eta egun handixe esateko erabaten izango da asteburuen 25, 26 eta 27koen, eta 27an amaituko die Otxandizoko jaizek. 3 asteko jaizek izango die, azkenien apur bat egon ginen, apur bat dileman, zelan ezin. Erabaki genduen 3 asteburutan banatzie, azkenien egun bakoitzai garrantzia emoteko eta kultureragile ezberdinak bai guztiz ados egoteko. Bai. Azken urtietan jai batzordien egon die bakarrik Udaletxeko zinegotzizek, baina aurten helarazi dotzie jai batzordea juteko deize beste kultureragile batzui, eta aurten kultureragile horrek parte hartzen gabiz jai batzordien. Gehi herriko jentia ez da benegal kultur eragileen baten, gure badau parte hartu bai dau ongi etorria. Bai, 26ko asteburuai erreferentzia eginez, 26a da asteburua, da zapatua, eta apur bat gatxe izen da kontzertuek lotzie, azken finen da Tortxurrokeko azken omenaldize, eta azkenien apur bat oso gatxe izen da lotzie, nahiz den martxuen izen, apur bat abendutik lotute dauz gutxi gora bera, eta holan aurrerapen moduen aldugu esan, debagoienako taldiek die, eta teloneroek etxekoek izango die, herritarrak, eta apur bat bigarren telonero moduen izango die Deklaiton Aramaixotarrak, espero dugu gustoko izetie, da bestiek ikusiko die zer da nortzuk otozen. Azkenien jaizen azpiegiturak diru asko eruten dauzku, adibidez, ez dakit, ejemplo bat ipinjarren, estenatokie 5.000 euro diez, bi asteburu estenatoki bat aukitie, komunek jendiai asko arritze otzo daukon kostie, 1.200 euro izeten diez komunek aukitie, gero desperfektue badauz bebai multak egoten diez, sokamuturreko baiak, horretan kasi diru gehizena joeten da. Gero zapatu gabeko kontzertu potentien soinuterize bebai dirutza bat da, eta aurten bai saiatuko garena da lotzen jaizetako soinuteri guztize, bai handikonan iten dana, plazan iten dana, kontzertuek erromeisak, bakarrik enpresa bat egaziten. Lehen talde bakoitzak bera enpresa ekarte bat, eta azkenien gure dugu bateratu, horrela zehozer aurrezten dugun, ze horrek bebai eruten dugu dirutza bat. Eta batez be horrek izeten diez taldiek berez, badauz garestitzuek, beste batzuk merketzu hauek, gero kultureragileek asko aportetan dabe musutruk, horretan ez dugu gaztetan, baina beste guztize dirutza bat da. Pasan urtien pandemiatik ona, prezioek danenak igo diez pilo bat, jentie dau prest dan, batez behudan kaleko giru eta ibiliga sarritan ezin topa estenatokiz, eta azkenien Tortxurrok izen dabe bai, estenatoki pilo bat azkenien Euskal Herrien ez dauz hainbeste enpresa, olako infrastrukturetan ibiltzen diezenak, bai txosnak, bai estenatokize, eta klaro, hasi ginen gabonetan ja eurekin berbetan, izteko, gero garbiketak bai eruten dugu parte oso handi bat, azkenien hemen parrandeiken da gabien, eta hurrengo egunien dauz umien egune, ero handikonako menaldiz eta herrixe egon bidatzukun. Eta horretan batez be dirue joeten da azpiegituretan, eta udaletzientzako garbiketa azpiegiturak beti zen dire oso garrantzitsuek jaizen danok jaizetan lasai egoteko.